Atxaldeon eta eskerrik asko gaurko prentsaurrekora etortzeagatik. Azken hilabeteotan, herriko kirol sistemari lotuta egiten aritu garen lanketa aurkeztera gatoz. Nire ondoan ditut Iban Maritxala eskola kiroleko koordinatzailea eta Ainhoa Azkue Usurbilko herriarentzat futbol taldeko zuzendaritzako kidea. Zehazki, bi ildo lantzen aritu gara, eskola kirolaren eredua eta kirol kluben indartzea. Bi lan ildo horiek aktibatzen plan estrategikotik datoz. Plan estrategiko hau, Usurbilko jarduera fisikoaren eta kirolaren plan estrategikoa da. 2022-2026 urteetarako plana da, eta hori lantzeko parte hartze prozesu bat egin zen 2021-2022 urteen artean, herriko kirol taldeekin, herritarrekin eta kiroldegiko erabiltzaileekin. Plan horretan, hainbat lan lego identifikatu ziren, eta horietako batzuk lehen etsi ziren tartean eskola kirolaren eredua eta kirol kluben indartzea. Hasieran esan bezala, azken hilabeteotan herriko hainbat talderekin aritu gara lanean. Kirol klub edo taldeekin, baina baita ere hezkuntza eta aisialdi taldeekin ere. Bi gai desberdin izan arren, elkarlotu egiten dira askotan, eta horregatik ari gara biak batera lantzen. Eskola kirola albistea izan da azken hilabeteotan. Epai batek bertan bera utzi zuelako Gipuzkoan urte luzez errotua izan den araudia. Epai horiek eragin digu guri ere izen ematek bera egin baitute, eta bai udalak, bai Zirimaran parte hartzen duten beste eragileek ere argi ikusten dugu eredu propioaren aldeko pausoarekin jarraitzeko beharra. Usurbilen badaukagulako lehendik eredu propio bat. Dakizuen bezala, Usurbilen Zirimara proiektua daukagun martxan duela zenbait urteetatik. Gure ustez, haurek kirol desberdina probatzea funtsezkoa da, eta hori da sustatzen dugun kirol eredua. Izan ere, kirol aniztasunak gaitasun gehiago garatzen laguntzen du, eta haurien garapen integrala bermatzea ere laguntzen du. Aldiz, espezializazio goiztiarrak esperientzia aberasgarriak bizitzeko aukerak murriztu ditzake. Gure asmoa, zentzu horretan, Usurbilko eskola kirolaren herri ituna osatzea da. Ibanek emango ditu xehetasun gehiago. Erreitun hori kirol lastapenaren irreituna izango da. Egungo Euskadiko kirola araubideak oinarrizko marko bat ezartzen du. Eta horren barruan kokatuko da gure itun ere. Baina horrekin batera, uste dugu Usurbilko herriarentzat ezinbestekoa dela adin horietan diharduten eragileen arteko oinarrizko adostasun bat lortzea. Eta herritarrei ezagutaratzea. Itun honetan irizpide batzuk finkatu nahi ditugu. Helburu batzuk eta konpromiso batzuk. Herrian hainbat klub edo kirol talde daude, eta ahalik eta gehien itun horrekin bat egitea nahi dugu. Eragileontzat oinarri sendo bat izango da, legitimitatea emango ligukeelako baliabideak norabide zehatz batean antolatzeko. Batzuk lehen etxiz eta ezinbestean beste batzuk ezesteko. Lanean ari gara eta ahalik eta azkarren sinatzeko asmoa daukagu. Orduan emango ditugu itunaren edukien xehetasun guztiak. Itun horiek, gainera, kluben eta eragileen arteko koordinazioa, komunikazioa eta elkarlana bilatzea ere helburu izango du. Itunaren bidez, sustatu nahi dugun eskola kirolaren ereduak ezinbestekoa du hori. Eta horiek, bigarren lanketara garamatza. Aktibatzen plan estrategikoan jaso zen herriko klubak indartzeko beharra. Herriko klub eta talde guztiak bakarrean biltzen saiatzeko beharra. Herriko klubek babes integrala eta koordinatua behar dute, eta uste dugu sinergiarako aukerak badaudela. Hau da, badira klubek euren indarrak batuta landu ditzaketen zenbat gai, funtzionamendua hobetzea ekarriko luketenak. Funtzionamendua hobetzearekin batera badira beste zenbait behar komun ere, kluben administrazioarekin eta kudeaketarekin erlazionatutakoak. Baliabideak batzeko aukerak aztertu behar dira, behar horiek elkartuta erantzuteko. Esan beharra dago, klub eta talde guztien baldintzak edo egoera ez direlak berdinak. Batzuk handiagoak dira, beste batzuk txikiagoak, eta antolatzeko moduak ere desberdinak dira askotan. Klub bakarraren aldeko jarrera zarago, datozen hilabetetan
egokituko zaigun lana da zenbateraino bateratu gaitezkeen klub bakarrean. Antolaketa eredu desberdinak nola uztartu ditzakegun eta behin hori eginda zenbat taldek partu hartuko genukeen proiektu horretan. Aspaldiko beharra da klub bakarrarena, gure ustez herriko klub eta taldeak indartzeko modua izan daiteke eta ahaleginak egitera goaz.